Beno, eta Reala bigon ariko da larumatean, gaur ateak etxita aritu dira, txuri urdinak, eta badakigu Txori Castro, Ansotegi eta Zurutuza aparte entrenatu direla, eta Mikel González aritu da bai, baina barruan, Gorka Elustondo badazpada berriz ere prez dago defentsan aritzeko. Hortxe gabiltzez, ez dakit oraintxe bertan pixkanak hobetzen doa, baina bueno, ikusi beharko da ea bihar ere nola etortzen den, Anso ere badakigu ba. Zailtasun batzukin dabilela azken astean eta bueno, ikusi beharko da ber nola dagoen jendea.